Dakizuten bezala, Palestinako egoera koroar eta, eta gazaren aurkako azken zarraskiak kezka handia sortu du Euskal Herria bildun, eta mesu politikoa zabaltzeaz gain, ba ekimen zehatzak ere jarri ditugu martxan azken asteotan. Eta jakina, Europan ere ba, lanean, lanean ari gara. Gaurko agerraldiaren helburua hau da. Euskal Herria bilduk, Europako parlamentuan gazaren aurkako azken erasoa hau egindako lanaren berri ematea eta bereziki datorren astean palestinara egingo dugun bidaiaren berri ematea. Azken eraso hau ustalaren hasi azizuen Israelek eta arrez gerostik Euskal Herria Bilduk eta gure taldeak Europan, guen jiel talde parlamentarioak, etengabe egin du lan Palestinako egoera Europako Parlamentura hurbiltzeko. Ustaileko osoko bilkurara eraman genuen gaia eta erresoluzio bat bultzatzen saiatu ginean eta horretaz aparte hainbat ekimen proposatu ditugu Bruselan eta Estrasburgon. Hala nola, Europar Batasunak Israelekin duen asoziazio akordioa etetea, presio diplomatikoa indartzea eta bombardaketen ondorioz oso larriki zaurituta dauden aurrak Europara ekartzea. Dakizuten bezala, gaza zuntzituta da eta benetan e, zauri larriak dituzten aurrak hanbertan ezin dituztelako tratatu. E, testigantzak ere, entzuna izan dira Europako Parlamentuan eskerreko taldeak ekarrita eta batzuk e, benetan ikaragarriak. Orain, urrats bat gehiago ematea erabaki du eskerreko taldeak eta misio politiko bat bidaliko du Palestinara. Guen jieleko ordezkaritza amabos bat eurodiputatuk osatuko dute, eta datorren aste azkenean iritsiko gara bertara. Ordezkaritza horretan parte hartuko du beraz Euskal Herria Bilduk, e, neuk, alegia. Handik, e, handik bertatik saietuko gara ikusten eta entzuten dugunaren berri zuzenean ematen. Zueten akordioaren balioa nabarmentzen du Euskal Herria bilduk, jakina, ezinbesteko urratz bezala, baina hau bere horretan ez da nahikoa palestinaren etorkizuna bermatzeko.